Etxebizitzaren auzia hauteskunde kanpainan erdigunean dagoela zalantzarik ez dugu. Izan ere, galderarik ere bada airean. Ez ote gabiltza berandu populazioa galdu duten hiriguneetan. Eta datu zehatzak ere bai. Donostialdean esate baterako, ia 4.000 dira, 3.375 gazte, Donostialdetik honezkero, Jaizkibel inguru horretara, Pasaia aldera joan direnak bizitzera, edota Buruntza aldera, Andoain, Lasarte, askorentzat urrun geratu bazaizue, datu akaso ez da esanguratsua, baina hirigune honetako populazioaren zati garrantzitsua da, belaunaldi berria delako hain zuzen ere, dagoeneko hirian bizi ez dena. Eta pentsa, batzuk, Bartzelona alderaino ere joan zaizkigu, Josu del Campo, Gabon, eta eskerrik asko gaur, kolpez kolperen analisiaren tarte honetan izatearen. Aritik hirira, lehen galdera zuzena botako dizut, eta dagoeneko aurreratu duan gaiarekin lotuta. Ez ota gabiltza berandu akaso, populazioaren zati bat, Donostialdean esate baterako, dagoeneko galdutzat eman daitekelako? Kaixo, Gabon. Egia esan, aipatu dituzun datuek oso ondo islatzen dute Donostiako gaur egungo etxebizitzaren egoera, ez? Azken finean egia da, pertsona ororentzat dela zaila gaur egun Donostian etxebizitza duin bat eskuratzeko aukera edukitzea, baina bereziki gazteentzat. Azken finean hauek aurki ditzaketen alternatiba ekonomikoagoak, Donostiako periferiako auzoetan aurki ditzakete, edota zuk aipatu dituzun moduan, inguruko udaberrietan, bertan aurki daitezke alternatiba ekonomikoagoak, eta, orain egia da, orain arte egindakoa ezin dugula aldatu, baina kontua da, prozesuak horrela jarraitu ez gero, eta ezer ere aldatu ezean, azkeneko hamarkadan 3.000 gaztek alde egin duten moduan, datorren urteetan ere, milaka eta milaka gaztek alde egingo dutela. Eta azken finean erronka hori da, oraintxe bertan neurriak hartzea, nolabait prozesu hau eteteko eta Donostian bizi nahi duen pertsona orok, kasu honetan gazteak, bertan etxebizitza duin bat edukitzeko aukera bermatzeko. Belaunaldi berrien iesa edota kanpora joan behar hori aipatzen dugu, horrek ekartzen duena da, nolabaiteko populazioaren adintze bat, eta baten batek esate baterako, Veneziarekin alderatu du aste honetan Nagua Albak, Donostia salba dezagun, deia ere egin du. Hondamendiek ez dute zertan naturarekin lotutakoak izan behar askotan, ezta? Kasu honetan esan genezake hondamendi geografiko, soziologiko baten aurrean egon gaitezkeela? Halaxe da. Azken finean askotan Venezia muturreko adibide moduan erabiltzen da, bertan prozesu jakin bat garatu zen, eta zorionez oraindik Donostian ez gara muturreko adibide honetara iritsi, baina erdibidean gaude. Eta Veneziako kasua erabili dezakegu ikusteko zer gertatu zen garai hartan, nola galdu zen biztanleria, nola joan den sartzen bertako biztanleria, eta Donostiako kasuan agian prozesu hau ez da orokorra, ez da hiri guztian modu berdinean ematen, baina egia da dagoeneko erdialdeko auzo askotan alde batetik biztanleria galtzen ari garela, biztanleria geroz eta gutxiago dagoela, eta bestetik geroz eta zaharragoa, lehen aipatu dugun moduan, gazte gehienek alternatibak beste auzo batzuetan edo beste udalerri batzuetan aurki ditzaketelako. Azkenan hamarkada batzuk atzera egin beharra dago, ezta? Donostialdeko aldaketa demografiko hau ulertzeko batean. Personen errentaren arabera antolatutako klase geografia bati buruz ere hitz egin genezake, ze Aritik hirira eren baitakoak zarete, hori da geografo bezala datuen bilketan dagoeneko abian jarri duzuen lana, digitalki jarraitu dezakeguna, eta bertan ikus genezake Euskal Herria klaseen baitan, errenta mailaren baitan ere kolore ezberdinetakoa, eta uztai ezberdin horiek etxebizitzarekin harreman zuzena dute. Zalantzari gabe, azken finean orain aipatzen ari gara. Pertsona gehienek, aukera egin behar dute, esan nahi dut, ez dira nahi duten auzoan bizi, edo seguruenik ez dira nahi duten kalean bizi. Gehienek, alduten auzoetan, edo alduten kaleetan bizi dira, gehien bat dituzten baliabide sozioekonomikoengatik. Ondorioz, hori eren ondo ikusten da lurraldean zehar. Kasu batzuetan eta gehien bat hirietan, egia da, dibertsitatearen eredu nagusiak izan ohi direla hiriak, baina aldi berean segregaziorako joera geroz eta nabariagoa dela.
Hau da, pertsona asko haien egoera sozioekonomikoaren arabera, auzo batzuetan kokatzen dira, edota beste auzo batzuetan. Hori dela eta segregazioa geroz eta nabariagoa da, eta kasu honetan errenta mailarekin lotura zuzena dauka, bai hirietan, baita lurraldeetan ere, bizi garen auzoa aukeratzeko orduan nolabait. Hezkuntza legea indarrean jartzeko horretan, segregazioaren kontzeptua, hainbaten ahotan entzun duguna izan da, auzitan ere jarri du bat, baina gehiagok hori nola kudeatu, etxe bizitzaren alorrean, gauza bera esan genezake, ez dakite etxe bizitza lege berriak izango duen akaso eskuartzeko aukerarik, aldaketa, ez dakit oraindik ere, garaiz baldin bagabiltza behintzat, zerbaitetarako balio lezake? Bai, zalantzarik gabe etxebizitza lege berriak planteatu ditu zenbait puntu interesgarri, baina egia da, aipatu dituen puntuek bezala, aipatu ez dituen puntu asko ere oso deigarriak direla. Esaterako, etxebizitza turistikoen arloa ez du aipatu ere egiten etxebizitza lege berriak. Eta hau, bereziki deigarria da, kontuan izanik, azken hamarkadan, batez ere azken 5 urteetan eta pandemia ondoren, etxebizitza turistikoek izan duten hazkundea. Beraz, nola da posible etxebizitza lege berri batek, milaka eta milaka etxebizitza kontuan ezartzea, lege honen barruan. Ondorioz, honek beste arazo txiki bat eduki dezake, azken finean kontuan eduki behar da, alokairuan etxebizitza bat duen jabe batek, alde batetik eskubideak ditu, eta beste alde batetik bete behar batzuk. Esaterako, luzapen jakin bat eduki behar du kontratuak, esan bezala alokairuaren igoeraren mugatuta dago, baina aldiz, etxebizitza turistikoen kasuan, jabe gehienek dituzten baldintzak edo bete beharrak, askoz ere murritzagoak dira. Horren ondorioz, zer gertatu daiteke, jabe asko pentsa dezakete, zergatik jarraituko nik etxebizitza alokairuan edukitzen, hemen bete behar gehiago baditut, eta aldiz, etxebizitza turistiko moduan, bete behar horiek askoz gutxiago badira. Beraz, alde honetatik, etxebizitza lege berriak, etxebizitza turistikoi dagokionez eta turistifikazioari dagokionez, ez digu tresna berririk eskainiko. Gehiegizko turistifikazio horrek edota jasangarria ezen turismo eredu baten ondorietako bada hain zuzen ere, etxebizitza turistikoaren auzia aipatu berri duzun bezalaxe, akaso norbanakoaren alde iluna pizteko gaitasuna du, espekulazioaren eitzale edo ez dakit, izpiritu txarro horrek, esan dezagun? Bai, egia azken finean, bezere turistifikazioarekin eta kasu honetan etxebizitza arloa eta etxebizitza turistikoarekin loturik, irabazi ekonomikoak eta enpresa handiak kokatzen direla honen atzean, eta batez ere ikusi duguna da, pandemia ondoren, guk pentsatzen genuen arren, pixkanaka eskaintza hori murrizten joango zela, alderantziz izan da, eta geroz eta sektore profesionalizatu gagoa, da etxebizitza turistikoen sektorea, eta honen arrazoietako bat da, azken finean, jabe hauek edo enpresa hauek izan ditzaketen irabaziak. Donostiako kasuan ikusi genuen gure azterketa batean, pandemia ondoren gaua pasatzeko batazbesteko prezioa, Airbnb kasu honetan, 200 euro ingurutan kokatzen zela, eta Barcelona, Madrid, Londres edo eta beste hiri handi batzuen batazbestekoa baino gehiago dela. Beraz, honek ondo islatzen duena da, azken finean, turistifikazioaren atzean, interes ekonomiko oso nabarmenak daudela, eta gainera, bertan dauden erabiltzaile gehienak profesionalak direla. Beraz, nolabait kasua aztertzeko modukoa da, eta nola ez, neurriak hartzeko modukoa. Turistifikazioaren eragina nabarmena da, baita estetikoki ere, Donostiaren kasuan esate baterako, baina zalantzarik ez, Euskal Hirigune guztietan eragina duen auzia dela, tokiko saltoki edo salmentagune txikiak, merkatuak, tabernak, desagertzen doaz, baina zein da faktore nagusia edo binorantzkoetako faktoreak dira? Betiko bezeroen galera, bertan bizi denaren galera, da lehenik, ala zerbitzuak edota eguneroko behar horiek asetzeko zerbitzu horien desagerpena da, bezeroare urrunarazten duena, etxebizitzaren auzia tartean, zerbitzu bezala tartean sartuta?
Bai, nolabait eskutik doan edo elkarrututa dauden prozesuak dira, ez? Orain arte aipatu dugu batez ere, Donostiako kasuan erdigune honetan biztanleria galtzen ari direla urtetik urtera, eta noski kontuan eduki behar da bertako denda edo komertzio txikiak, lorategiak edota arraindegiak, okindegiak, betiko denda txikiak, bezeroak auzoan bertan dituztela orain arte. Eta noski, bezero horiek pixkanaka auzoa uzten duan heinean beste auzo batzuetara badijoaz, denda hauek pixkanaka haien betiko pertsonak galtzen hasi dira. Eta horren ondorioz, iristen direnak turistak dira. Egia da, pertsona asko ikusten ditugula behin eta berriz kaleetan joan etorrian, baina pertsona hauen interesak eta pertsona hauen beharrak, turisten beharrak, ez dira berdinak. Hauek ez dute modu berdinan kontsumitzen, eta horren ondorioz, denda hauek pixkanaka izten doaz. Eta orain, denden inguruan hitz egiten dugun moduan, espazio publikoaren inguruan, edota auzoko bizilagun sarearen inguruan, antzeko zerbait esan dezakegu. Azken finean, espazio publikoa edo bertan egiten den erabilera asko aldatzen da, beharrak ere aldatzen doaz, dagoeneko, turista batek ez ditu eskolak behar, turista batek ez ditu betiko denda horiek behar, turista batek, paseatuko du, baina ez ditu aisialdirako zerbitzuak behar, eta pixkanaka hori ere aldatuz doa turistaren nahietara. Beraz, etxebizitza arlotik, beste arlo guztietara ere pasatzen doan prozesu bada, bereziki turistifikaturiko auzo hauetan. Esan genezake, eta ondo datorkigu gainera kasu honetan, geure teilatuari harriak boteaz ari garela, akaso, hiritarrak eurak direlako, zerbitzu publikoak mantentzen dituztenak zerga bidez, eta zerga horien bidez mantentzen dela jasangarria ez den eredu hau, turismoari dagokiona, etxe bizitzari dagokiona, eta ondorioz, hiritar izateari usteko arriskuan jartzen duela populazioaren zati esan dezagun, aulena edo klase altuko ez dena eta errenta maila erdi edo bajoak dituenak. Bai, alaxe da, zoritxarrez horrelako prozesutan ikusten duguna da gutxien onura askorentzako kaltea izan hori dela. Eta horren ondorioz, egia da, gutxi batzuek onura asko izan ditzaketen moduak, beste askok, gehien bat zaurgarrienak eta orokorrean errenta baxuko pertsonek, hauek direla kalte gehien sufritzen dituztenak eta onurarik bat ere irabazten ez dituzten pertsonak. Beraz, beste behin ikusten dugu, prozesu honetan gutxi batzuk irabazi dezaketela eta aldiz asko direla kaltetuak. Josu del Campo, Aritik Irira, eskerrik asko, laster izango gara berriz ere. Eskerrik asko zuei.